Egunon Jainkoak, egi bidean ikusentzule leialak zaretenok, mila esker zuen arretagatik. Igande berri batez hemen gaituzue hausnarketa xume batekin. Gaur ez dugu jai edo jardunaldi berezirik, urtean zeharreko 6. igandea baizik. Liturgi urtean, Eliza Kristoren misterio osoa ospatzen du, eta benetako arduraz eskolatu egiten gaitu fededunok, harimari eta gorputzari dagozkien jaierasko jardunez, irakaskuntzaz, otoitzez eta penitentziasko eta errukizko egintzaz. Gaurko irakurgaiek irakatziko digute zuzentasuna, zintzotasuna, prestutasuna eta bereizmena ikasteko bidea. Jaunarenganako begirunea da ezagueraren oinarria. Baina zentzugabek mespresatu egiten dute ezik eta axolagabekeriak galtzen ditu burugabeak. Baina jaunaren esana entzuten duena lasai biziko da, seguru eta zoritzarren beldurri gabe. Zoriontasunen ostean, Mateok mendiko hitzaldi mamitsua eskainiko digu gaur. Nugun aurkituko jakituria ederragorik. Zoriontasunen iturritik edateko denok gaude prest. Egarri dena posik dago edaten ari denean, eta posik egarria asetzen duenean. Baina inolaz ere ez da ilugunez triste jarriko, iturriko ura agortzen ez dalako. Jainkoaren hitzarekin berdintzu. Ulertzen dugun tamainan hartzen dugu geru horrengoan, eta Jesusek ez daki minimoetara jokatzen. Gora jotzen du beti, aitaren ganaino, harengan betetasuna, eta ez beste inun. Horregatik, Moisesen legea edo profeten esanak beren betera eramatera etorri zen Jesus. Jainkoaren aia, lege maizuek eta fariseuek baino hobeki betetzen ez badugu, ez gara sartuko jainkoaren erreinuan. Lagunok, badakigu ondo lehendabizi, bakeak egin behar ditugula zenidearekin, eta gero bakarrik itxuli aldarera geure opari eskaintzera. Gure bizitza eta gure gaitasunak berez onak dira. Jesusek bere honenean nahi ditu. Ta zertarako burua, gauzak lasai eta ganoraz aztertzeko ez bada. Zertarako bihotza, azarrez eta gorrotoz itota bada. Orain gauza praktikoak, eskuak elkarturik erakundeak behin proposatu zuen. Gerra zuzen bakarra gozearen aurkakoa. Hori zorion bideko egia borobila da kristauentzat. Naiz eta munduak armen negozioa jarraitu. Herriko behartzuei goi mailako ikasketen aukera emateko gizon batek, Vicentek, bere dirutzaz fundazio bat sortu zuen. Ikasketen diru laguntzori indarrean da, aspalditik. Baina gizon hori baztertuen maila apalean hil zen. Giza seme batek, Rafaelek, teknologia enpresa sortu eta arrakastaz gidatu zuen urteetan. Gero langileei utzi zien dena. Enpresak jarraitzen du teknologiaren munduan, ondo barrez, ia 4.000 lanpostu eutziz. Auschwitzen, Maximiliano Kolbe erlijiosuak bere burua eskaini zuen heriotzara zijoan, emaztea eta seme-alabak zituen preso judutar baten ordez. Gure aita Patxigondrak, pasiotarrak, antzera jokatu zuen hilabete batzuk lehenago San Pedro Kardeñan. Pedro Nolasco eta Raimundo Peñafort, mesedetako erlijioso fundatzaileak, euren buruekin ordaintzen zuten katibuen erreskatea. Pedro Claver jesuitak, esklabo beltzak babesten eman zuen bere bizitza, Indietako Kartagenan. Adibide txiki hauek, ez aldira Jesusen zorionbiden irudigarbiak. Nire ustez, bai. Naiz eta hitz esanguratsuak ere posik entzun, esate baterako, Arantzazuko igoeran entzuna. Poza dugu bokazio, poza dugu dei eta poza helburu. Pertsonalki bezala, elkarteak ere poza nahi du eta bilatzen du. Poza bizitzeko eta poza sortzeko ekina gara. Eta ezin diegu gure bizitzari eta ingurukoei gutxiago opa.
Batez ere, munduko eta gure herriko pobrenak ditugu gogoan, haiei ere, inori baino gehiago poza eraman nahi baitiegu. Poza eskatuz, poza eskertuz, kantuz, isilean eta ibilian ospa dezagun poza. Kantuz, Iñaki Bereiztainek maisuki irakasten zigun. Sorionekoak indarra gurtzen ez dutenak, diruaren morrontzan lotzen ez direnak, pobreen zerbitzuan pobretzen direnak, gozotasun sendoz jokatzen dutenak. Edo bertsoz, berri honaren berria boskario deia da, salbamenaren albiste gozoa ere bada, aitek maite gaituela, zeren eskean gara, gainezka behar genuke pozaren antapara, hau, Gandiagari jasoa da. Diruz eta indarrez, lurreko ia den dena eros dezakezu, baina zerurik ez, jainkoa ez, Jesu Kristo ez, sorionik ere ez. Hauenganako bidea, maitasuna, besterik ez. Eta otoitzean, Jesus, zuzara gure jaun bakarra, eta zeuri eta zure arreinuari eskaini nahi diegu gure bizitza osoa. Egun hartan gizon emakumeak zoriontzu izan ziren. Ez ziren zoriontzuak zirelako, ez? Zenidean maite zutelako eta maitatuak sentitzen zirelako. Lagunok, gaurko saioa amaitzear dago. Urrengoan jarraituko dugu jaunaren hitza hausnartzen eta bizi pozez jaunaren maitasuna elkarrekin eskartzen. Urrengo igander arte, agur eta ondo izan.